Errekreoa pasa eta gero, azterketa bat edukiko dugu. Jo, Andereño, zelako erroilua. Beno, ordua da, errekreora. Nirekin jolastu nahi duzue, ikastea erroilu bat da. Ez, ikasi behar dugu eta. Azterketa hasiko da, banatu maila. Nondik atera dira zumurro hau? Andereño, nik uste du leiotik sartu direla. Ala, venga, ekarri azterketa. Jo, Andereño, oraindik ez dugu amaitu. Ondo. Ez da posible, dena ondo. Orain ulertzen dugu. Ze, Andereño, 10 bat atera dut. Jaja, hori uste duzu. Ai, etxean asko ikasi dut eta. Ziur zaude, eta hau zer da? Itzultzen da, aire eron bateri lotua, irak koloren argia, zerriaren bustia, zaiarinaren maldizia, belaulaten keinua. Itzultzen da,
Dardara